Usubil, iritsi da hainbeste itxarondako eguna. Ziortzaren 40. urteurrena. Ziortzak eta herriak elkarrekin eraikitako guztia ospatzeko eguna. Ilusioa handiz eta gogotsu ibili gara Ziortzako bolondresok asteburu honetarako egitaraua osatzen. Eta harrotasunez esan dezakegu Usurbilgo haur, nerabe, gazte, heldu eta herritar oro batoko duen jaia antolatu dugula. Beraz, animatu zaitezte parte hartzera. Egunarekin hasi aurretik, azpimarratu nahi dugu, gaurko eguna denok ondo pasatzeko eguna dela. Eta ez dela inongo errespetu faltarik onartuko. Berdintasuna eta laguntasuna bermatzen duen aisialdi baten alde egiten baitugu. Eta gaur ez da ezberdina izango. Beraz, eguna ospatu dezagun elkar zainduz. Atzo ekin genion egitarauari. Usubilgo 5 sortzaileen eskutik tailer anitzak jasotzeko aukera izan genuen. Eskerrik asko, Oier, Olat, Eider, Irati eta Peio zuen eskuzabaltasunagatik. Eta zuen artea herrian partekatzeagatik. Sekulakoa izan zen zuen eskutik horren beste ikastea. Goizean goiz, trikitilariak izan ditugu kaleak alaitzen. Eskerrik asko zuei ere. Baina ez da gaurko egunerako dugun bakarra. Egunari hasiera eman ondoren, txokolatara goxe batez gozatu eta indarrak hartzeko aukera izango dugu. Ondoren, estrontzumarekin gorputzak berotuko ditugu. Eta DBH-ko gazteek erronka handiari aurre egin beharko diote. Gaztetxoenek ere eskulan desberdinak egiteko aukera izango duzue goiz osoan zehar. Erronka bukatzean, eguna borobiltzeko herri bazkaria antolatu dugu. Ziortzako belaunaldi ezberdinak batzeko helburuz. Eta festa giroan jarraitzeko, ondoezik elektrotxarangak alaituko ditu kaleak. Eta noski, 40 urtez bideagun abestiarekin eztarriak utziko ditugu. Gaurko eguna, dantzatzeko, abesteko, jolasteko, ondo pasatzeko eta elkar ezagutzeko eguna izatea nahi dugu. 40 urte luze hauetan, bizitakoa oroitzeko, momentu berriak sortzeko eta etorkizuna begiratzeko eguna izan dadila. Beraz, gehiago luzatu gabe, eman diezaiogun hasiera egun handi honi. Gora Ziortza!